Dakizuenez, azkeneko 27 urte hauetan, Basauri izan da Euskal Herriko dantzen hiriburua. Oraingo honetan ere, aukera berezia izango dugu, ez da lehenengoz, baina badakizue, bihar izango da talde autoktonoen jaialdia, eta gaur, horrekin kontrastatzeko asmoz edo, beste erabateko dantza taldeak izango ditugu. Batzuk bertokoak, basaurikoak, eta Iruñetik etorritako beste talde bat ere. Talde hauek egiten dituzten dantzak ez dira euren herrikoak, beste herri batzuetako dantzak eskainiko dizkigute.
cómo hacían el hilo antiguamente. No estaría de más recordar quizá a los más jóvenes que hoy en día el hilo se compra en la mercería, pero que antes se tenía que hacer en los caseríos. Y ahí nos cuentan cómo lo hacían, con lino, cargándolo, chancharria, con instrumentos típicos, gorua, etaba. Neste cantatuko digute. No necesitan a los chicos para hacer eso. Los chicos ya siembran el hilo y hacen esas cosas. Y las mujeres sobre todo son las que hacían el hilo en los caseríos. Gorularia. Ez dago beharrentza atzegin horrik. Elkarren lehian, mine berbaiteko askatuten daukagule, horretan ibiltzea ez da guretzat neke gogorra. Ohituratute gauza gogorragoetara, bakarrago eta gutxiago janez. Gainera, gure soinuarekin kantetan ibiltzen gara, eta batzuk zortzikoarekin hasten diren bitartean, beste batzuk erantzuteari ekiten deutzie. Gura duzue entzun? Una bada! Usan linuaren pena, ezpata honen utzian izanik latzena, kantatu dakigu usan linuaren pena, ezpata honen utzian izanik latzena. Alkarondo
honekin amaitu dut.